Laune barre batan nagusia da Itziar. Eta senideak ezagutzera eraman nahi du bisitaria, Debako Labatei tabernara. Eurena, aizpuru atarrena da taberna hau. Garai batean, autoa konpontzeko garajea izandakoa. Eta hemen zenuten garajea, ez da? Garai baten bai. Baina horiek Xabiarre garajia hemen ezagutu dezu, baina lana ez dezuzuk hemen ezagutu. Hemen zagoen garajia. Baina betiko garajia duen daukemna da. Hemen izan zen garajia gero perrexago. Fosa handi bat egin da. Hor fosa bat. Bai. Tapa horretzen. Orduan ez ziren hidraulikoak. Orduan, zuloan sartu behar izaten zen. Bai, amak esaten zuen, txikitan igual neharrez da, aitea, eta zuruan sartu. Gurasoak orain dela zenbat urte hil zitzaizkizuen? 2 urte. Orain dela 2 urte. Guentxe San Antoniunian aitak 2 urte, eta ama Domu Santuunian. Bi hilabete. Pare bat hilabeteren aldearekin. Eta adina hundiarekin, ez da? Bai. Ia 1 urte. Ia hori da, genetik ondo gaure. Puska baterako bazaudet ez zuen. Borrometan esango duzu. Ez, benetan nahi naiz. Kasta ona. Benetan nahi naiz. Gorra. Eta nolakoa zen txikitako Itziar? Txikiteko Itziar? Daukazue pasadizoaren bat edo. Bueno, bai, pasadizuak. Nik esango nuke pixka bildurti zamarra zala. Itziar? Bai, egon zaitez gauza bat. Atiekin errapatu zuen bilatza. Atiakin? Bai. Agorratze zehalai, honi xilipa, pixkaten, nik izan arte. Eta zea entzion gure amak ordune, ez da gipan, ize botikario ze ongo zian, haitu zuan, bai, dana pusuna ointzaion, eta zaskala eroi behartzaion, da zeitzuan karakola ipini zioten. Benda batekin, karakola bizirik. Eta hau goian, karakola jambiar ditxela, nahi bilatza karakola jambiar ditxela. Klaro, engo zion bere lana, karakola geho hilitea, hau da dana pusun hori dana txupatzeu nien, hiliken da. Baina honek hango diarrak eta karakola jambiar ziola behai. Baina bezala makal xamarra zinen zuen. Zema urte gira. Ba hori zenbat urteko zituen, honek. Ni urtietan txarra naiz. Txikixa? Bai. Aizu, eta zu Garbine AEK-ko irakasle izan zara? Bai, izan naiz, bai. Urteetan, baina sekula ez zara jendaurrean eta agertzekoa izan, eta Itziarrek berriz txiki-txikitatik zera hori, sen hori eta joera hori. Bai, Marite atros esate zion. Bai, hori esate zuen. Hori esate zuen Nemesio Txalizek, bai, jona. Azkoitiarra? Bai, Marite atros esate zion. Marite atros. Marite atros esate zion, bai, ala ez. Eta pospolin, biz gauza. Maite atros eta pospolin. Hori bai. Eta ni umetatik 7-8 behatzi urtekin. Eta lepotik aldutatez. Hemen hori Maite atros eta pospolin. Zu gogoratzen altzara Jokin eta Itziarren bila etorri zireneko hartaz? Bai. Nipeakin nahu loitzen, Jokinekin nahu loitzen. Jokin egin adi zinen zuen lotan, gela berean? Ni estudiatzen nahu orduan da, bintxe, goizan. Torri ziren ba. Haze dinbidan ba? Ni itxe. Eta egurra, denentzat egurra? Egurra, dana. Baita gurasoi ere? Bai, ama josuten. Zaite josua, komisarioa. Gure amak esan zion, sedez, erdea esan zion, dejele bestir, aita zean zion, pijaman. Eta dejele bestir, por favor. Eta, guardadora da zinuntan, ba, okalonduak iniman zion matrailean. Jo da nahi dute bizuen. Bai. Aitare, bai, Orduan, lau eraman zituzten? Bai. Lau batera ginen. Ama eta ni Aita gelitu ginen. semeak eta bikotea? Bai. Aitea gaizki pasatu zuen. Baina, jo. Aitea gaizki pasatu. Han bakarrik gotia. Gogoratzen dezu ez esate zuen, tximinoa balir moduan antxea, da jendia pasatze zango ikustea. Ni hori esate zuen aiteak. Hori gerria pasau zuela, eta edadiare bai, horra raposenian. Ez jakin, Nira katoroitzapenak ez gustatzen ez da kontatzerik. Bof, eta azkenean bisak ertentzen. Bueno, biak ertentzen eta oso pozik. Bai. Zeren gure gora bera guztia, goian, nik ez nuen Jokin ikusi, ez? Ne hilda zegoela esan zidaten gainea. Pasagin beharko da hori, Bai. Hainbat aldiz hildute Jokin, eta hilda zegoela.
Eta nire guztia zen, gure aitzatea behar dugu hortik, gure aitzatea behar dugu hortik, hori zen, aitzatea behar dugu eta, klaro, aitzai, eta nik besteik ez neukan, itaunketetan esaten nuenik, el padre no tiene nada que ver. Orduan hasi zian golpekata, orduan hasi zian mehatxukata, orduan burua paretan kontra jotzen ziaten buruarekin, eta gero torri zan gogorrenetakoa, eta zan bortxatzu nahi izatea. Eta orduan, Mehatxu hori behin gehiagotan egin izan dizute. Bortxatu egingo zaituko. Mai gainean etzan eta jarri zidaten mutil gazteak inguruan. Guardi zibil gazteak. Guardi zibilin zei gabe, uniformerik gabe, inguruan. Zazpi bederatzi. Eta haiekin, ia norekin nahi nuen lehenengo. Eta ia danakin nahi nuen. Ia norekin ateako nintzen dantzara. Nahi klub bat zegoela, ordu nahi klub deitzezian, nahi klub bat zegoela ondoan eta... Baina nola, ziatu nintzen, sartu nintzen, tipo horrekin jokin eratik esan, tipo horrekin da, nola? Zuain politxa eta gaztea eta... 17 urte baino gehiago ez dauzkatzu, esate ziaten eta nola sartu zea horrekin eta hau da eta engainatu intzaitu eta ez dakiz zer. Ni nire oso itxitzen dia lapak ere horzien kontra, eitzen kontra itxinitzen hortxe eta eutxinion gogor. Eta besteik ez, aitza. Where have all the flowers gone? Long time passing, where have all the flowers gone? Long time ago. Torturapean egon arren, Itziar Aizpuruak bazuen oinazeaz gaindiko beste kezka bat. Guardia Zibilek jakin beharretzuten zerbait. Egurrezko kutxa bat. Zeugan, kaso hundi bat, onarako tamainokua, egurrezkua, armaz beteta. Eta haure izan zen, lehen da biziko etak erakundea jasotako armak Txekoslovakiatik. Eta badakizu zein arma asko ziren, hain zuzen Astrak. Gernikatik araino jun, eta handik bueltan Euskal Herrira berriz. Zuek beste jarduera bat izan duzue, hirurok ere, baina Itziarrek beti izan du familiaren babesa. Bai. Gure dira zuen zeregina zan. Abertzaleak izan geha, hasieratik denok. Denak itxean. Denak. Noa trasladatzen zuen, nola eramaten zuen, aragotik ginen. Eta olebi ginen, 8 urte egon zinen Alkalan eta Iruñako diputazio kartzela zarraretan, Burgosko beste kaballerizaz del Cid, oitan danean. Ginen. Eta Sorian. Sorian, baino Itziarrez. Jokin Zu zagoan Sorian? emantzuten udabatian. Sorian ez, Kartagenan. Sorian jokin nintzen, ez? Eta, jakina, Itziarren jarduera horrek familiari ere eragin dio. Zuek esan duzue, kilometro asko egin beharra izan duzue, beldur asko pasatu duzue, nola egongo ote da, zer gertatu ote zaio, zer egin ote diote. Eta gero, eguneroko bizimoduan ere, bai, ospakizunetan, familiako ospakizunetan, hemen falta zen, edo gauza praktikoetarako, ospitalean txandak egin behar dira, ama gaixorik dagoelako. Eta Itziar ez da hemen egon. Ni oporretan penuanean Bilbon, eta gero ama beti preparatu, venga, Xabier, honin behar, libre xaman, hartuko txia eta azte beteo 10 egun, Kartagena. Kartagenan... Bakarrik utozan egazkinean gure ama, Ama, bakarrik, iokinara, izane, iokini... Bakarrik, Bakarrik utozan. Ama izan da oso zintzoa. Aitzakin nik daukat gauza bat, eta gartzela jutezan bakoitzean, ezin izate zuen erekin itzegin. Jartzezan bazterrean, beste guztiak aurrean, zuek aurrean, eta behan negarregin. Eta behan negarregin. Aitzak gaizki pasatu zuen nire kartzelaldia, oso gaizki. Ama beti ama da, nik usten dut. Ama beti ama da. Ama beti zaban horrekin.
Zer esaten zuen? Amak esaten zuen, dani guain epeleta, oera. Eta gure itziar da jokin, hotxez. Hotxez, da ni hemen epeletan esaten bezala. Ez den nahi berori pasau nahi de sufritu edo esaten zuen. Da ni hemen hotxez. Gabonak ere etzen duten ondo pasatuko. Gaizki. Gero herriko jendiak hasi izan deitzen, ja pixkat normalo. Geixo eroizian ian, jende geixo, eta ze hasieran aurreneko eginan. Hasi zian telefonotik zoriontzen gabonak eta hori. Baina hori ja... Beste sentimentoan. Bai. Ez que kaso Presua ike. bezan da bestia eta jo. Aldein jendiak errexan, Hasieran. Eta... Gaur ere, bai, Igual politika berdinekua, baina bildurra, Ba, esaten. agurtzeko bildurra, nintentako, eta bai, eman zuzen, baina ez da komentarioik eta politikaz gutxi zer. Da gero eskonduk inanean, batzuk juten dira, eskon bidai eta, gure bidai izan zen Lukastani, aurrena haren arre baten ere izpa bizitatzea Alkalara. Gero handuzu ginen Kordobara izko bizitatzea. Izko zan, bera arrebaren zenarra ordu nizko dela iglesia. Gero handiku ginen Kartagenara jokin bizitatzea. Eta ez daki bestik. Eta gero Puerto Santa Marira. Baina eguneroko gure, eguneroko esan, kartzelako eta familikuak eta egin. Nire kontakizuna bestik etzien. Kartzela eta kartzela eta kartzela. Atibua nork libratuko, leize zuloan daudenek ikusiko zure garrasiak adituko.